Kaixo artistak, zelan zoazte eragiketekin, gaiketa eta kenketekin. Beno, gaur heldu da momentua. Jada, batuketak, baina batuketa bereziekin hasiko gara, bururakoak dituzten batuketekin. Zeintzuk dira horiek? Beitu, batzutan batuketa bat egitean, batekoak gehitzean, agian bederatzitik pasatzen gara. Eta orduan zer gertatzen da, bederatzitik aurrera. Jarraitu aldugu hainbeste bateko jartzen? Ai, hortxe sartzen dira bururakoak. Nola eramango ditugun, bururakoak nola eramango dugun hamarreko hori. Eta horretarako adibide bat ikusiko dugu. 25 gehi 17. Zer gertatzen da 25 gehi 17 egiten badugu? Begiratu zenbat bateko. Hemen 5 badaude eta hemen 7 badaude, 12 bateko dira. Baina horrela ezin ditugu batu. Ikus dezagun fizikoki. Beitu. Txirum! Batean hemen gaude gure eskuekin. Esandakoa, 25 gehi 17 baldin badaukagu, horrek suposatzen du alde batetik 25 dugula, baina gehitu nahi baldin badugu 5, 6, 7, 8, 9, non egongo da beste bola urdina, eta ja ezin dugu. Orduan, zer gertatzen da? Hemen, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, eta 9. bola norbaitek jandu, jarriko dut berdez, Ezin dugu, ezta? Orduan behar dugu beste 10 bat, ezta? Pasatzeko. Hori abakoan, 1000 aldiz ikusi dugu. Baina aiagian hobeto, hemen ikusiko dugu, ezta? Zer gertatzen da? Beitu, mugituko ditugu. Hainbeste bateko horrela jarriko ditugu? 2, 4, 6, 8, 10, eta hemen 2. Ala horrela egingo dugu. Eta hoiak kendu. Ulertzen duzu maitiak? Beno, gehiketa paperean jarriko dugu, bai? Zueko betu ikusteko. Hau izkutatuko du. Eta hemen geratzen zen emaitza, ezta? Baina itxaron, berriro prestatuko dut eragiketa. Momentu bat. Listo, dana prest. Zeintzuk dira pausuak, gehiketa bat egiteko lehenengoa. Jarri, zer? Zenbakiak vertikalean. Zein da bigarren pausua? Batekoak, jarriko diet bere izena badazpada. Batekoak gehitu. Zenbat da 5 gehi 7? Esan duzu, ezta? Batekoak hartzen baldin baditugu, hemen, 2, 4, 6, 8, 10, 12 ditugu. Orduan, zer jarri behar dugu hemen? 12. Baina horrela jarriko dugu? Ala zer egingo dugu honekin? Ez, horrela ez, ezta? Hemen kenduko dugu eta eramango dugu. Ona. Eta horrela egingo dugu, ezta? Kenduko ditugu hauek, ez da gertu. Epa, batez. Eta horrela jarriko dugu, ezta? Bai? Eta besta desagertu da, ez zegoen jarrita, ezta? Ez. Bestea zen, horrela, ezta? Orain momentuz horrela utziko dugu, ez dugu batu bera indikau. Geratzen da horrela, ezta? Eta ja bai, zenbat da 3. pausua.
batu amarrekoak. Zenbat da 2 gehi bat? 4, ezta? 52. Ulertu duzue? Beno, gehiketa gehiago ditugu egiteko. Saiatuko gara adibideak egiten? Itxaron pizka bat! Taran! Hementxe ditugu ariketa gehiago orain azaldu dudana praktikatzeko. Beraz, hemen utziko ditut eragiketak, zuk egiteko, nahi baduzu apuntatu, pausatu bideoa eta saiatu egiten. Behintzat lehenengoa eta horrela adibidea ikusiko dugu. Nik koloreekin jolastuko dut. Zuronelako, beltzarekin, horrela errezago. Zenbat da 5 gehi 5? Badakizu ez da, 10. Baina, ez da 0, 10. Non dago 10rekoa? Hemen jarri behar dugu. Eta orain ja 4 gehi 1, nahi baduzu horrela egin laguntzeko, 5, ez da, eta 5 gehi 2, 7. Edo bestela, ez egin. 1 gehi 4, 5, gehi 2, 7. Ondo egin duzu? Ea orain zure txanda. Egin hurrengoa, itxarongo dut, pausatu bideoa. Eta orain nire txanda, zenbat da 7 gehi 6, jarritzei atxamar, 7, 8, 9, 10, 11, 12, eta 13. Orduan, 3 hemen, eta 1 hemen. Ez da, 10rekoa. Eta ja, 5 gehi 1, 6, eta 6 gehi 3, 9. Pasatuko du espada 7 gehi 6, 13, 5, 6, 7, oso ondo, ez da? Ondo zeneukan? Ziur nago baietz. Eta hurrengoa, txarongo dut, egin duzu, orain nire txanda, 9 gehi 2, edo 2 gehi 9, 11, ez da? Ordan 10rekoa hemen jarri behar da. Eta 5 gehi 1, 6. Hori da. Ondo zeneukan, ez da? Ziur nago baietz. Hurrengoak ja egin da dituzu, ez da? Orduan esango dut. 5 gehi 6, hartuko dut. 6 atxamar prest, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Hartzen dut. Eta orduan, 3 gehi 1, 4, eta 4 gehi 4, 8. Ondo zenokan? 7 gehi 3, 7, 8, 9, 10, 10. Eta 10reko bat eraman da. 4 gehi 1, 5, gehi 2, 7. Eta azkena, 8 gehi 4, 8, 9, 10, 11, 12. Eta bat eraman da. 5 gehi 1, 6, gehi 1, 7. Beno, ze moduz, ulertu duzu? Orain praktikatu. Eta ziur nago, primeran ulertuko duzula. Denon artean, egingo dugu. Aurrera artistak!